zer moduz? Ondo, Reyes, primera, konten. hemen zurekin eta leku hauetan egonda, Gauza bat, esan esaldi bat, gazteleraz, baina zure gaztelean, a ver. ¿Aurkeztu nahi duzu? Bai. O sea, ¿aurkeztea nahi duzu? Bai, Venga, bota. pues nada, aquí estamos en directo en Donosti, en este sitio maravilloso. Ergon bartar peto-petoa, biztan da. Bai, zen nahi zenun, nire azentua ateratzea pixka. Ez que euskaraz ditzein da, ez zaizu nabaritzen. Claro, ez da nabaritzen. Eta gazteleraz ere ez, nahi baldin badut. Dominatzen duzuela eta neutroa. Baina jatorrizko azentua Andaluziakoa da eta mantendu behar da sustraia direlako. Hoxan, sevillana. Bai, Sevilla, peto-petoa, bai. Vale. Zer mozu da? Oso ondo, benetan, lasai, ze daramatzat ez daki zenbat urte eduki gabe, osea, que aurten izan dut benetako uda bat, pandemia gora bera, sanet, baina, uda ondo disfrutatu, Baina ikusi zaitut, nik jarraitzen zaitut sare sozialetan, eta Andaluzian, Kanal Surren bazenu saio bat. Bai, baneukan saio bat, baina pandemia dela eta bakendu egin zuten, martxoan, eta agian gaizki dago esatea, baina ni pozik. Ah, bai? Bai. Zeba? Oso pozik, bai. Eske, nera matzan urte batzuk geldirik egon gabe, eta gelditu behar nintzen nola bait, bai ala bai, eta enekien nola, eta azkenean hori izan zen, opari bat niretzat, eta gustura hartu nun, aprobetsatu nun, eta neure burua zaindu nun, eske behar nuen, benetan. Zitarteka, bai. Bai, eta orain lasai nau, eta superondo, primeran, pozik, feliz de la vida. Bueno, gauza bat esango dizut, eta txekoak, nik askotan zure kasua, aipatu ditut itzalditan eta bar, ze zuk euskararekin eta gure kulturarekin egin duzuna, nik uste aipatzekoa dela. Niretzat zara ispilu bat, ze askotan igual euskara ikasteko eta askotan aitzakiak ez, eski txin, ez dute itzeiten, eske kuadrilan, ez dugu erabiltzen, eske. Zu nungoazea, Sevillakoa, eta torri zinen honat, duela 14 urte ez da? Bai, hori da. Eta 2 urteetan, ari zinen da euskeraz saioak aurkezten. Ja, hori izan zen nire, erronka, benetako erronka bat niretzat, osea, benetan. Nik betidanik, osea, ikasi nuenean, osea, ikasten ari nintzenean, barkatu, esan nuen, eta orain jarratzen dut esaten. Leku batean, herri batean, bizi baldin bazar bere hizkuntza ezagutu behar duzu. Osea, hori da lelo bat niretzat, eta hori egin nuen hemen, hasieran enuen ikasten, eskerrik askoa gure eta olako gauzak, ezagutzen ditun, baina kitxo. Eta gero ja, eske behin hemen egonda, ezagutu egin behar da. Laketzeko, oitzoko lekuan, integratzeko lekuan. Bai, eta eskertzen dira, olako harrera eta olako hitzak eskertzen dira batez ere euskaldun zarra izanik. Ze batzutan pentsatzen dugu, eske hankasartze asko, emango ditut, edo ez dakit nola esan, akatsa asko izango ditut eta ez dakit zer, berdin da, berdin da, benetan. Eske akatsak egiten ikasten da. Hori da, eta, akatsak izan ezkero, ez da, ezer pasatzen azkenean, naiz hemengoa, eta orain dela gutxi hasi nintzen ikasten, normala. Eta bi urte horietan ega titulu atera zenuen. Bai, hori bai. Eta zerotik hasi zinean. Zero patatero, pero pataterotik, osea, entzumenak niretzat izan ziren, super zaila, claro, Eta hori etorri zinean, 3 hilabete pasatzea etorri zinela bakarrik. Eta ja 14 urte. Behitxu. Bat saioete ben. Gazteleraz eta euskaraz ere bai. Zer oitzapen edo dituzu? Denetatik aurkeztu dut, Teleberriak enduta, uste, bai, benetan. Euskal Directo, de boca en boca, hori zen saio, osea, debate politiko bat. Gero Arratsaldeko magazinan ere ibili naiz, Claudio Landaren ordez. Ez dakit, realitik ere egin ditut, ez zu bezain beste, baina zehozer ere egin dut, ez dakit, denetatik. Eta euskaraz aritu zinean lehendabiziko aldiz, izango zen presioa edo nola goratzen duzu momentu hori? Hori izan zen inauterriak deritzona, horrela deitzen zen programa.
eta gorriak ikusi nitun, bai, benetan, porque izan zen nire lehen da biziko aldiz aurkezten euskara, gainera nire lana da aurkeztea, baina gazteleraz. Eta nire tresna zen hizkuntza, orduan ja tresna aldatuta zegoen, beraz, pixkat impotentzia pixkat sentitzen nun pixkat, ez asko ez. Baina, bueno, nire alboan neukan jende zoragarria eta lagundu ziaten, eta bueno, eta aurrera, belurrik gabe, eta jazta. Ausart, ez que bale bekatu behar da, bizitzontan ausart. Ausartu egin behar da. Eta bueno, beti badago jendia kritikatzen alduna, baina ustot gehiengok eta baloratzen dute zukindakoa. Azkenen, nik izan dudana, ispilu bat edo erreferente bat zentzu horretan, ez? Bai, urduri jartzen naiz eta jarraitzen dut jartzen euskeraz naizenean, azkenean nire hizkuntza ez, nire jatorrizko hizkuntza edo ama hizkuntza ez delako. Baina, bueno, jazta, daukagu pixkat puntitu hori. Zuk esan duzun bezala, el miedo eszeniko hori eukin behar da. Ona da, hori eukitzia. Nola bai. Errakitu hori galtzen denean, obedela ofizia ustea. Ala diote behitzak. Egia da. Ikusten gaitu uste, jiji jajata katxonde honta horrela, baina beti urbilitasun puntu bat, tensio pixka bat eta ona da gaina. Bai, telebistan beti. Bueno,